beti horiek hoien bitartez, ez? Historia handia osatzen delako, borobiltzen delako, inkluso askotan zehaztu ere egiten delako, ez? Horretik egin izan dugu deialde, irutzen zaigulako oroimenean ere, oroimen txikiak garrantzia handia daukala. Zuekin izaten ari naizen elkarrizketa honetan, eta lehenagotik egin dituzuen azalpenetan, iruditzen zaitalako geografikoki kokatu behar izan ez gero, 3 puntu ezberdin bereizten direla historia honetan, alde batetik frentea, eta frenteak zituen kokapenak, bertzealdetik Avenida Zubia, zentralidade handia izan zuelako, eta bertzealdetik Irungo konzentrazio esparrua. Azken hilabeteotan, gainera aktualitatearen zentroan egon dira azken biak, bai Avenida Zubia baita konzentrazio esparrua, bain zuzen ere, garai hartako gertakarien ondorioz memoria gune bezala izendatzen ari dituztelako edo bai babes maila bat bederen lortu dutelako, bi leku horiek ere zentralak izan ziren, ezta? Bai, Avenida Zubiari dagokionez, aurretik aipatu bezala, behin Hendaiara trenez iristen zirenean, Avenida Zubia zen Irunera sarbide, edo behintzat Fronte Popular, edo ezkerraren kontrolpean zegoen lurraldearen sarbide nagusi, eta gero, aipatu borroka edo behintzat pasarte belikoetatik haratago, behin kolpistek ja lurralde guztia okupatu zutenean, hor hasten zen pixkat, bigarren fasea edo fase represibo horretan, dauzkagu, 2 puntu ez, aipatu bezala Avenida Zubia, non 1957ko apirila maiatzetik aurrera, lehenengo presoen arteko trukatzeak ematen dira, kaso hauetan, normalean, soldadu kolpisteak alde batetik, eta nazioarteko brigada edo internazionalista batzuen truke, hemen Avenida Zubia gurutze gorriak kudeatzen zituenak, hainbat burutu ziren. Normalean egia da, horako kasuetan, publikotasuna ez zitzaiela ematen, normalean, bakoitzari etzen propaganda edo publizidade ona etxaiarekin, arerioarekin negoziaketan ibiltzea, baina egin izan zituzten, badauzkagu hainbat eta badaukagu ere registro, argazki erregistroan gordeta, eta bestetik ere, aipatu bezala, Irungo konzentrazio esparrutik ere, dagoeneko 500 internazionalizatik gora identifikatu ditugu, behintzat hemendik pasatzirela normalean, kontuan hartu behar dugu, nazioarteko brigadak, beti ezagunak egin diren, Jarama, Beltxite, Ebro, Segren eta Ribilak izan zirela, hortik nazioarteko brigadak, behin ja ala sortuta zeudenean, nukleo edo atxilotze esparru nagusia San Pedro de Cardeñan zuten, eta San Pedro de Cardeñatik Irunera leku aldatzen zituzen, behin ja hemendik libre geratu eta Frantziatik ja bakoitzak bere herrialdera buelta egiteko. Horrek zekarrenarekin, garaian ja, 39-tik 42 egon zen Irungo konzentrazio esparruan, eta 40tik aurrera, Bigarren Mundu Gerraren hasierarekin eta nazien okupazioarekin eta kontuan hartu behar dugu, internazionalista hauek guztiak ezkertiarrak zirela, eta beraien herrialdeetan ere, errepresioa pairatu behar izan zituzela, beraz, kasu honetan, guk ere, apostu pertsonal bat ere egin dugu, ahanzturan eroritako horiek berreskuratzen, izan hemen Euskal Herrian, edo estatuan, edo behintzat 38ko gerra diragokienez ere, baina baita ere, beraien ondorengo bizitzetan ere, ze errepresio hori pairatzen jarraitu behar izan zuten. 1926an, Espainian estatu kolpea izan zenean, Parisen gobernuan Frente Popularra zegoen, ezkerreko frente biziki anitz bat, garaiko alderdi ezkertiar gehienek ez bazen guziek osatua. Garai hartan, modu oso berezian eta Frantziako ezkertiar askok, baita Espainiar estatuko ezkertiar askok ere traizio bezala bizi izan zuten frantses gobernua eta frantses militarrak gerla honetan ez inplikatu izana. Aipatzen zenuten eta seguraski horrek ere zerikusi handia izango zuen Frantzian formakuntza militarra zuten ezkertiarrak ona etorri izanarekin. Ez dakit baduzuen berririk edo hori ikertzeko asmorik duzuen, eskualde honetan Ipar Euskal Herriko herritarrek nola bizi izan zuten episodio zehatz hori, haien armada, frantses armada ez inplikatu izana konflikto honetan. Bueno, hemen duguna da, bai Frantzia eta baita garaiko Britania handiak ere, interbentzio ezaren komiteko buru izan ziren, beraiek pentsatzen zuen hori ez, aipatu dugu gerla zibil bat, baina kasu honetan ikusten dugu, zibiletik oso gutxi duela, bere garaian beti mitifikatu izan duten anaien arteko burruka horretan,
hemen ez duela kutsu hori, nazioarteko faktoreak eta kasu honetan faktore determinante edo garrantzitsua izan zen nean, kasu honetan Alemaniaren indarra. Hemengoari dagokionez, normalean badauzkagu kasu batzuk, Lapurdik, Baionatik etorritakoak, Hendaiako batzuk ere, baina Frantziatik etorritako nukleo gehiena iparraldetik etorri ziren Paris ingurutik, aipatu dugu aurretik ere, lehenengo mundu gerran ariturikoak eta bar, bai Belgikatik eta Poloniatik eta bar ere, baina normalean, bere garaian ere, eta garaiko kronikak eta publikazioak irakurri ezkero, zugai marrondo esan duzu bezala, pixkat traizio gisa ez, azken finean, gure anaiak pairatzen ari dire, 1930 hamarkadan, faxismoaren gorakada hori, bigarren mundu gerraren aitzindari zelai izan zena hemengoa. Eta nik uste dut horrek ere, hein handi batean lagundu edo bultzatu zuela, behintzat Frantziar estatuan, frantziar asko, edo ehundaka frantziar mobilizatzeko, ona bai lehenengo asteetan burruketan etortzeko, eta baita ere urritik aurrera ja nazioarteko brigadak sortuta zeudenean, orduan ere, beraien bultzada, eta fijatzen magera ratiotan, frantziarrak dira gehienak parte hartu zutenak behintzat, nazioarteko ikerketa hori egiten dugu. Gutunetan ere ageri da, ez nola aipatzen zuten, beraiek zirela ere Euskadiko borrokalariak, beraiek bizi nahi zutela gerra ez, pixka bat aitzorek aipatu duen, no intervención, edo ez parte hartzearen horren ondorioz berek oso argi zeukaten, oso argi zuten beraiek gero beste gerra bat etorriko zela eta gaizki dituriko Espainiako gerra zibila zala nola izatearen asimasiak edo aitzin gerla nola izatearen, ez? Bazekiten asko gauza luzeago bat zetorla eta asmatu zuten historiak arrazoi eman dia. Zuri txarrez, ala. Aipatu dugu, deialdi bat egin diezuela, bai eskualde honetako eta bai Euskal Herritarrei, haien hain zuzen ere artxibo pribatuak eta oroitzapenak ere, zuekin partekatzeko, bukatzen joate aldera, zuekin nola sartzen aldira harremanetan eta zer da behar duzuena? Bai, beharko genituzke testigantzak, alde betetik norbaitek baldin badaki zerbait entzuna sinitartekoei, lagunei testigantza behar genituzke, baita ere dokumentazioa, paperak, edo zain motatako dokumentuak, objektuak, argazkiak, eta gurekin harremeta jarraitezke telefono baten bitartez, horrentxe esango dut, 665-722-452, errepikatuko dut, 665-722-452, e-mail bat ere sortu dugu, internazionalistak, euskaraz, internazionalistak, karekin bukaeran, pluralean, @gmail.com, internazionalistak, @gmail.com, eta bi bide hauen bitartez jarraitezke harremanetan gurekin, azkenean hau hasi besterik ez baita egin guretzat hau, ekimen zabalago baten hasiera besterik ez da, proiektu hasiera bat, esatearren testu ingurua azaltzeko proiektu balitzateke ikerketa liburu hau ez, testu ingurua ze profileko jendea zan, nola pentsatzen zuten, bakoitzan nondik etorri zen, eta bar, baina gero etorriko da, dokumental bat etorriko da, ez du gapeatu, por cierto, estoutxari buruzko, estoutxa izan za, momentuz daukagula dokumentatuta emakume bakarra, ziur gehi egongo ziela, baina dokumentatuta hasieratik bukaerara borroketan izan zana, Estelle Silberberg judutar komunista medikua, aipatu dugun bezala lehen Hendaiara etorrita, bere mutilagunekin, Abraham Gostinskirekin, eta zuzenean Irunera frontera joandakoak, berari buruzko dokumental bat ere ontzen ari gara, gorpuzten ari gara, hemendik 2 urtetara espero dugu aurkeztea, baita bere semeak idatzitako liburu bat euskaratzen eta gaztereratzen Alberdania editorialarekin, argitaletxerekin. Hortaz, bagoaz aurrera, produktore bat ere badugu laguntzen, Are Audiovisual izenekoa, Gasteiztarra, beraiek aditua baitira oroimen historikoen inguruko dokumentalak produzioak egiten, eta bagoaz aurrera guetzat hau, esan bezala, lehenengo urratsa da. Arnaz luzeko proiektua beraz, lehenengo urratsetan dena, eta eskualde honetan bereziki errotua, biziki zalantzari gabe. Ez dakit bertzerik gozuen gehitzeko. Pisu handia daukate, bai Irune, bai
Hendaiak, Onjarbik, pisu handia daukate borrokalari hauen historian, baita 36ko gerraren historian ere, eta bueno, ez du Aitzolek aipatu lehen, baino borroketan ere bai, persona hauek nahiko adierazgarriak izan ziren, zubiak badauka bere indarra ere, hor ere azpimarratu nahi dugu, zubian badauka testigantza batzuk, bi anaia adibidez atzerritarrak orain ari gara ikertzen zeintzu ziren, baino metraiadore batekin azkeneko uneetan, Irun erori baino azkeneko uneetan, pasarte epiko, kasik heroikoak izan litezken hoiek, eusten, kolpistak eusten, beraien kideak, beraien burkideak pasatzeko zubia, ezta? Holako testigantza oso potenteak ere badaude, eta hoiek guztiak ere berreskuratu nahi ditugu, irutzen zaitu duelako justua dela, ez? Berreskuratzea persona hauek azkenean, beraietako batek, Abraham Gostinski gutun batean, pasionare iritzitako gutun batean, gaztelera perfectoan esaten duen bezala, ez? Soy uno de los combatientes de Euskadi, Euskadiko borrokalariak zirelako beraiek ere bai, ez da? Orain dela 89 urte gertaturiko historia gogorrak beraz gure eskualde honetan biltzen ari zaretela, lan mardula, erran bezala lehen urratsetan dena, Aitor Azurki eta Aitzol Arroio. Mila esker gurekin izateagatik. Eskerrik asko. Esker mila zuri.